Egunon Euskal Herria, ongi etorriak, txorienera, hemen gaude Armintz eta biok, eta bai, badakigu astelena dela, gogorra da, baina guk soluzioa daukau, bi soluzio dauzkau. Lehena, hartu arnasa, eta ez jandonotza. Jan Armintzek eta nik prestatuko izkizu egun bi postreak oraingo honetan lagunok. Bai, astelen gozoa ditugu gaur, eta, bueno, nik nire gazte aroko denborak oroituz, Frantzialdera joan naiz, eta han Michel Gerard Eugenie Lesbanseko herrian han geneukan jatetxean, bueno, geneukan, moten duen eria zala. Zuria zela, bai. Lan behitzatan, ordua sartzen nituen barruan, sartzen nituen bai batzuk. Bueno, han postretan egon nintzenean egiten genituen olako postreak zerbizatu baino lehen ematen ziren olako pasteltxo batzuk, ero petit fours, ero olakoa. Eta tartean zer den, madalena batzuk, limoizko madalena batzuk oso gozoak, eta txokolate krema bat, labian eindakoa. Hemen egin nuen behin txorienen, labeti pasagabeko txokolate krema. Hau da, labeti pasatakoa, oso erreza dira biak, egin alduzue bat ero bestea, eta ikusiko zue, hau etxean iten baituzue, ondo geratuko zaetela. Eta hau ez da nahikoa, gu beste errezeta laburroa dago, eta hortik ere txokolatetik tirata, bueno, ez dakit Armintzen lurrazpian, edo nondik zerbait atarako digu. Lurrazpitik ez, baina bai boiurrak egingo ditut, eta komendatu duzun bezala, petit four bat, bani ere petit four moduan, ez da, adibidez, kafiarekin eta horrela askotan edo gaietatxoak eta horrela jaten dira, bida, boiurrak ere aukera bikaina. Boiurrak egiteko 1000 aukera daude, nik kasu honetan erabili. Txokolate beltza, esne gaina, ardo apardun bat eta mugurdiak. Horrekin boiur bat egingo dut, beraz, txokolate zaporia izango du, bai noski, baino gero ardo ikutsu hori eta mugurdiak emango dion zapore berezi horrek egingo du boiur, berezitxo bat. Bueno, nik uste du zuen arreta berreskuratu dugula, irabazi dugula, eta guri haitzi besterik ez dagoa zu, ez lehen errezeta, horrela joango da. Txokolate krema egiteko esnea berotu ingo dugu, eta behin irakin duenean txokolatea gehituko diogu eta zutatik kanpo ondo nahasiko du. Esne gain hotza gehitu, ondo nahasi eta gorde. Bien bitartean, arrautza gorringoak eta zuringoak banatu ingo ditugu. Gorringoak azukrearekin pixka bat arrotu, txokolate eta esne krema gehitu, eta honekin katilu batzuk beteko ditugu. Maria bainoan sartu, eta 170 gradutara, 30-35 minutuz labian erre. Madalena egiteko gurina urtu eta gorde. Bestaldetik, irina, azukrea utza eta almendra irina batuko ditugu, eta horrek zuringoekin batera nahasiko ditugu. Estia gehitu, limoiaren azala eta bere zukuaren 3 koilaraka da, eta madalena oinarri batzuetan jarriko ditugu. 200 gradutara 12-15 minutuz egin, eta jarraian txokolate krema eta madalenak batera zerbitzatu. Beraz, txokolate krema egiten hasiko gara, eta horretarako, hemen daukat, esnea, ingo duguna, esnea berotzen jarri, nahi izan ezkero vainilla pixka batekin, vainilla txokolatearekin, oso ondo. Ederto. Baina, bueno, guk gabe ingo duguna da, irakinaldi bat, eta txokolatea hor daukat pusketa txikietan, eta nahasi ingo du, eta urtu ingo dugu hor. Eta gero, honi botako dugu esne gaina. Eta arrautzak eta kusiko zuen nola jungo nahi zen egiten. Honi martxemon, eta venga, hau irakiten. Zer modu zure frantsesa? Très bien. Très bien, bida. Badakizu nola izena duen frantsesez errezeta honek? Petit pots de crème au chocolat. Eta hau zan bat geneukan petit, zemat egiten dio, vainilla erara. Egiten gendun beste bat zala, kafiarekin edo? Kafiana zegoen beste bat txokolatiana, lau bost ezberdinak geneuzkan. Aldatzen juten zan, astero, ze honek, bueno, bat zeuden batzuk errepikatzen zutela jatetxe, hau, 3 Michelin izar, eta orduan garai hartan asko aldatu behar da, ez da? Aldatuen bat zen, hornek, bueno, aldatzen jute ginen, baina beti gote zen olako krematxo bat. Bueno, hau xokolat, no? Hau xokolat. Pein hau xokolat bezala xe, hau da, kruasana bezala xe, horrela xe, hau xokolat hori da txokolatearekin, hori erre xulertzeko. Bueno, errezeta hau, Frantzian egiten zuten, noski gastronomia frantsesatik datorren errezeta klasiko bat da, 17. mendetikan ja sortu zena, eta garai horretatik aurrera egiten den errezeta bat da, non oinarria krempotan dago, hau da, krema fin, gozo eta errez bat, gehienetan
Maria bainuan eta horrela egiten dena, eta hori oinarri hartuta, horri, lehen esan dugun bezala, beste osagai batzuk nahasten zitzaizkien txokolatea, kafia, krema ezberdinak egiteko eta zapore ezberdinarekin egiteko krema bat, ezta? Nahiko simplea zan, ze osagaiak ere nahiko erresak dira, eta oso leun gelditzen da. Eta garai horretan, pot izena hortikan dator, zerbitzatzen zirelako katilu batzuetan, katilu txikietan izaten ziren normalian, eta garai horretako burgesiari eta horrelako katilu moderno edo apaingarri batzuetan zerbitzatzen ziren, eta hortikan dator pot edo petit pot, esan nahi dula, pote txikia edo, edalontzi txikia, horrexegatikan izena. Nik hemen egin nuen aurrenekoan, zan osagai berdinekin, esan dezagun, errezeta berdina, baina kontu da nik egin nuela labeti pasagabekoa. Orduan zer egiten zan? Nik hemen ingo dudan berdina, hau da, txokolatea urtu hemen, eta zan esnea eta esne gaina hemen euskan biak. Eta egin nuena da urtu txokolatea, eta gero gorringoekin eta azukrearekin batu, eta zutara berriro eta ingles krema bat egiten nuen. Hau da, 83 gradu hartzen zituenean, kanpora, katiluetan pasatu eta utzi ostutzen, eta gorputza hartzen du. Egiten da holako arrautzesne bat moduan, natila batzu moduan, eta hau da berdina, baina kasu honetan labean bukatuko da. Temperatura 83 gradu horiek labean hartuko ditu Maria bainuan. Eta honetan irina erabiliko duzu edo harto irina? Irinik ez bakarrik, ikustezu, txokolatea oin, behin urtzen danean hemen esneak irekin indu, urtzen danean hemen esne gain hotza botako diot, nahasiko diot, eta ero hemen ingo duguna da arrautza gorringoak eta azukrea. Dana batu, eta holako, flanantzeko budinak ingo ditu, eta labera doa. Eta hemen, hau zan, nire gozogintzakaren jefian ero, mania ero, are esaten zuen, ura irakiten beti Maria bainuan sartu baino lehena, orduan hemen ur berua daukat. Nik etxean iten du, eta, kasu inbertzaio, xefari, beti, xef. Hori, azkenen, errezeta da nahiko simplea, da, ingeles krema bat bezalaxe, orduan ezberdintasuna gozogile krema bat, edo ingeles krema batean, normalian hortxe dihoa, batek irina izaten dula, eta bestiak ez. Kasu honetan, labian bukatuko dugu, eta oso errez egiten da. Etxean nahi izan ezkero, eta era errezago batean egiteko ere, mikrouinean ere amaitu daiteke. Kontuz temperaturarekin, ze temperatura gehiegi jartzen balen badiogu, gertatu daitekena da barruko krema hori burbuiak ateratzea, ze irakiten hasten da, eta hori etzaigu bate interesatzen. Ni mikroilaben ez dut egin joiz. Potentzia pixka bat gesten diozu eta mikroinean amaitu daiteke, baina hori kontu, ze potentzia asko jartzen balen badiogu denbora asko, ze gertatuko da da, irakiten hasiko dala, eta irakiten hasten denean gehiegi lodituko zaigu, burbuiak aterako zaizkigu, eta guri nahi deguna edo interesatzen zaiguna da, nahiko leun geratzea, fin geratzen da, eta flan baten modura geratzen da. Hemen txokolateak uste duzu erabili dudana, kakao 66 daukan txokolatea bada. Hala ere, azukrea izango. Berez, holan, azukre gabe ere, txokolateak azkenen badauke bere azukrea. Baina, zen nahi duzu esatea, Armitz, kalterik ez dio ingo, azukre pixka botako digu, eta esan dako, hemen dauzkat, 3 arrautza gorringo, gero 3 arrautza zuringo hauekin ingo dituena da madalenak. Orduan, ondo etortzen zaigu, 3 gorringo txokolate krema iteko, 3 zuringo madalenak iteko. Hemen, arrautza gorringo hauek, azukrearekin hasiko ditut, eta gero, botako diot ona gure txokolate krema hemen induguna. Iragazingo du, eta esan dako, olako pototxo batzuetan jarriko du, labera joan aldiren pototxoak, Zeunda 70 gradutara jarri behar dugu labia, orduan, olako zerbait behar du, olako ontzi batzuk. Errezetak aldatu daiteke pixka bat azukreari dagokionez, segun eta ze txokolate erabiltzen duzun, txokolateak badakizue, txokolate beltzak, portzentaia jartzen dunean, errezeta horrek edo txokolate horrek esan nahi du eguneko hori dala kakao pasta eta beste guztia da azukrea. Hau da, txokolate batean irakurtzen balen badegu jartzen dula eguneko 80 txokolate beltzak, horrek esan nahi du eguneko 20 azukrea dala.
Eta hor gortxategi, batzuk lezitina eramaten dute horrena, soia lezitina. Hori zer da, batzeko? Bari, hori da batzeko, eta horrek ez dauka ia portzentaiik, zer da, oso gutxi hori, ezkenik askotan irakusten du, nahiz eta txokolate onak izan, izaten dute. Hori da, emulsionatzeko hori da, baina ia dana beste guztia da txokolatearen, azukrea. Hau da, 180 izango litzake, 120 azukre, horrexigatikan, errezeta honetan edo beste errezeta batzutan, ez dauka zer ikusirik, 160 bat erabiltzen baldin badugu, edo 180. Ze 160 erabiltzen baldin badugu txokolatean, horrek esan nahi du 140 azukrea dela. Horregatikan gutxiago erabili beharko genuke, gero, azukre gehiago nazten diogunean, azukre gutxiago, ze ja txokolatea berak, ja azukre gehiago dauka, 180 bat, baino gehiago. Orduan, bueno, zuen aukera da, nahi baldin baduzue azukre gehiagokin edo gutxiagokin jolastu, baino jakin dezazuen portzentai horrek esan nahi duela euneko zenbatan kakao pasta eta zenbatan euneko hori azukria. Baizu, eta egotean bada norbait, ze proportzioak ez dira berdina, nik uste dute txoriene baten hitzein genuela. Norbaitek edulkoratzaile bat erabiltzen badu, ez du erabili behar, nik hemen 85 gramo banuzkan azukrea, 85 gramo edulkoratzaile ez da erabili behar. Ez. Hor jaitsi iten da, bai. Ze, gertatzen dena da, azukre horietan adibidez, azukreak dauka gozo puntu bat. Horrek indar askor gehiago daukat. Hori da, orduan, azukrea, dago tabla bat bezalaxe eta dauden nivelak. Orduan, azukreak nivel bat balin badauke, hau da, orokorrena dalako, ze azukrea denak ezagutzen dugu, eta bat nivelean bezala jartzen balin badugu, gero beste edulkoratzaile batzuk daude beste nivel batean, hau da. Igual daude, 3. nivelean. Zesan nahi du honek? Badaukala, azukre kontzentrazio gehiago edo berdinarekin ematen digu gozotasun gehiago. Nik probatu dut, adibidez, han klasean genduenen, ez dakit naiz gogoratzen azukrearen izena, baina zan azukrerik gozoena. Hau da, tabla honetan... Stevia erolako zerbait, baina asko ze gehiago. Bat gozoa. Hori da, oso gozoa. Orduan, zuk probatzen dezun azukre pixkatxo bat, pixka bat sartzen duzu, eta da kriston gozoa. Horrexegatik, igual, erabiltzen baldin baduzu kilo bat txokolate hori, gramo bat botata, ja gozotasun bera ematen dizu. Hau da, pikantea bezalaxe ez, badaude pikante nivelak, gutxi botata ia kriston pikantea ematen dizu, azukrearekin berdin gertatzen da, azukre ezberdinak daukate nivel ezberdinak, eta batzuk daude oso gozoak direnak, horregatikan onak dira, kaloriak gutxigo daukatelako ze. Ez dezu hainbeste azukre botatzen, azukra badakizu kaloria dexente daukela, orduan, azukre asko botatzen baldin baduzu, errezetak kalori dexente dauke, baina badaude, hori, azukre batzuk non oso kaloria gutxirekin ematen dizun gozotasun puntu berdina. Hemen, egun baten txoriene bat genuen, da aipatu genuen, zenbat zan, uste dut, 110, 15, enaiz goratzen zer, gutxiago bota behar zan, erabiltzen bazenun, horako edulkoratzaile bat, eta horrekin kalkulu bat egiteko. Nik launen badaukat, erabili dutela, horako zerbait, stevia, silitrol, horako ez dakitzela ditzen dien horietako batzuk, eta neurri berdina, baindut bizkotxo bat, eta super gozoa, hori da. Ez dauka, kalori gutxiago egin noski, baina gozoegia. Gozotasun hori da, gozotasun nivel hori altugoa da. Horrexegatikan gutxiago bota barra, ze gutxiago botata lortzen duzu azukrearen gozotasun nivel berdina lortzia. Bueno, hemen gauzatxoa, nik hemen atajo bat egiten dut. Nik errezetan idatzi dut ondo nola dan, baina berez, ikusi duzu egin duana da, gorringoak hemen, azukrearekin nazi, ez da arrotu behar, ondo nazi bakarrik, gero bota diot hemen txokolate, esne eta esne gain nazketa, eta gero iragazin dut. Ikusten duzu hemen beti geratzen dela, arrautza bere aritxo ematero usten du, hau, komenia garbitzea. Guk han, hau usten genduen, oin katiluetara pasatu, eta ordu bete pausatzen usten genduen. Zetako, bera, aizea hor beti burbuian bat egiten dalako, kentzeko. Ordu bete usten genduen pausatzen, eta gero Maria bainoan labera. Guk, ez du ordu bete itxango. Oin hartuko, beteko itotabek, hemen, botako diot urberoa, eta labera jongo da, esan dakoa. 170 gradutara, 30 eta 15 minutu. 30era behiratu ikusten mazu eta antzasko iten duela, ez, baina bestela, 30 minutukin kanpora.
Eta, bueno, azukrea eta hitz egiten ari garela, guazen pixka bat gehiago sakontzera, ze badaude mota ezberdinak. Normalenak dira, bueno, azukre motak badakizue, normalean atatzen dira, edo kainaberatikan, ala erremolatxatikan. Eta azukre arruntenak edo azukre sinpleak, adibidez direnak sakarosa, glukosa, fruktosa, horiek denak aurkitzen dira, era naturalean, bai fruitatan, ala esnekietan ere. Horiek sinpleak deitzen dizkiogu. Ondoren badaude finduak, guk sukaldaritzan eta gozogintzan erabiltzen ditugun azukreak direnak. Txuria eta, ez? Hori da txuria edo azukre hautsa danak, eta hori fintze prozesu batetikan pasa direnak. Ondoren badaude beste azukre ez hain finduak direnak, hau da, azukre beltza, melaza dutenak, eta adibidez izan leikena, panela, ez da? Pixka bat naturalagoak edo osasuntsuagoak esan genezake. Bueno, kaloria bila dauzkatea, baina mineralek gehiago dauzkatea. Baina batek pasadu, fintze prozesu hori eta horrela, eta normalean industrializatuago dago azukre hori, eta normalean panela era naturalagoan aurkitzen da, eta azukre beltza era, bueno, bien artean, berez, hobekik bestia. Eta gero badaude beste azukre mota batzuk guk gozogintzan eta horrela asko erabiltzen ditugunak direnak, adibidez alderantzizkatu, hau da, azukre invertido deitzen dioguna gazteleraz, eta honek egiten duna da ezetasuna asko hobetoro xurgatu. Horregatikan, gozogintzan asko erabiltzen da, ze bat, izozgailun sartzen dugunean produktua ezetasun hori hobeto kontserbatzen da, hobeto mantentzen da, eta ez dira kristalak, izotz kristalak ateratzen, eta bigarrengo, ze asko krematxuago edo goxogoak ateratzen dira, ze azukre arrunta erabilita normalean gehiago lehortzen dira, edo ez dizu ezetasun hori ematen. Horregatikan, badaude mota ezberdinak, eta bueno, ez naiz hasiko denak aipatzen, ze pilo badaude, dextrosa... Glukosa ere, ez? Nik horatzen ez, lehen izozkiak egiteko garaian, glukosa ere egiten den, ze kristalak eta ez ditulako egiten, hori da. Azkenen, glukosa edo invertido honek egiten duna da, hori, ezetasuna mantendu, eta pentsatu dezu zergatikan izozki batek zuk kongelatzen dezu, izozten dezu, 18 gradu azpitikan jartzen dezu, eta ez dago gogorra. Krematxua dago, errezeta ondo eginda balin badago, eta kalkuluk ondo eginda balin badaude, zuk izozki bat sartzen dezu izozgailuan, eta ez du gogorra egon behar, zergatik ze azukreak gozotasuna emateaz gain, ere ematen dizuna da, antizozte puntu hori. Ez dakit horrela esaten den, baino itenduna da azukreak, itenduna da ez izoztea produktu bat. Erabat ez. Etxean hori da, eta gero behar du makina, mugitzen egotea bebai, ez? Aizea sartzen zaio. Aizea sartzen zaio, ez? Etxean egiten baduzue, nik errezeta bat izozkiena, ez? Aurkitzen baduzu hortik. Eta gero hori egiten baduzu, izozgailuan sartu, eta beti ez da izango inoiz hain krematxua, zuek krema egin da izozgailuan sartu, ez? Beharko genuke makina bat, zeinek aizea sartu, mugimendua behar du horrek, ez kristalak apurtzen da jutean. Hori da. Bueno, Armintz, segunduat nik salduko jotemen madalenak egiteko. Gurina, temperatura holan ertaina o bajuan, urtu ingo du, urtu besterik ez du ingo, ez da izango hemen ostiralean ibili ginena gia eta holako ez astu. Hemen gero dena erabiliko dugu. Batzu madalenak ekilore olioarekin, oliba olioarekin ere egiten dituzte. Guk, betiko, anietzako madalenak gurin zapore izan behar dute. Orduan, gurina urtuko du, eta gero hemen bestaldetik baetuko ditut, iri normala, gari irina, gero almendra irina, eta azukre hautza. Hauek baetuko ditut, eta gero hemen lengo hiru zuringoekin, ez ditugula arrotuko, ez da, bakarrik puskatu ingo ditugu pixka bat. Lehen honen ikusi nuen errezeta bat, bai? Sare sozialetan da oso famatua da, holako okindegi, gozotegi bat oso famatua, da daukala egurrezko labea, eta ez da izer. Vale. Eta nola itezitu madalenak hartu, eta neurria zan, berreon madalenak hartu. Vale. Fra, eskuekin. Ez dut ikusi sekula. Eta dena eskuekin da. Eta honi aizea eman behar dugu pixkat eskuekin. Flaka. Eta gero bete eskuekin horre. Eskuekin bete? Bai, hartzen zuen holan. Ez euskan holako madalena ontziak. Neurria hartuta zeukan eta holan ikusi gaina dana zekina. Gero, esan madalena hartzen zituen bere poltsatxoarekin. Eta itxura honak izeko, baina. Ez dakit ni oso publizia da izan zen, gero, hola, guztoko piloa zeuzkan,
Bai, ez da? Bueno, gustoko pilo bat, bihotz pilo bat, ez da? Bihotz pilo bat, baina, bueno, ez dakit, ikusteko, bueno, sin más. Bueno, era tradizionalean, ez da? Egia da, bueno, eskuak garbi balin badaude. Eskuak asko erabiltzen ditugu. Asko erabiltzen ditugu, hemen sukaldaritzan edo kozinatzen gauden bitartean eskuak pilo bat erabiltzen ditugu, eta, bueno, garbi balin badaude, bueno, gero beste gauza bada, hori, esan dezuna, egurra eta horrela normalian, obradoretan eta horrela, ez da oso aproposa. Ja. Egurra adibidez. Orduan, bueno, segun eta ze molde edo erabiltzen duen, hor atzean ikusi behar da, baina, bueno, eskuak erabiltzagatik, nik, bueno, nik zer esango, baina ez dut bideo hori ikusi ez dakit nola dikoan. Haber aurkitzen du, aurkituko dut, eraduko dizut. Eta, esan dako, neurriak esan etxerako modukoa. Zen, bueno, eta oin, arrautza botako izkio, eta zeukan olako, lau bost dozena arrautza, eran eskuekin nazi, eta, bueno, beti, txerrian kansaporia. Egia, nik ikusi detena eskuz nahaztu, musak iterakon garaian, adibidez, ze beste makina batekin eta horrela egiten badugu, normalian iten dana da musa da esne gaina arrotu, eta gero, edo ganaxe bat, edo krema batekin nahaztu. Orduan, nahasketa horretan, egia da, makina batek igual egiten duna da, pixka bat dana gehiegi mugitu, eta egiten dana da, gero esne gaina arrotuta dagona pixka bat jetxi. Eta mus batean nahi deguna da, nahasketa hori egiterako daian, mimo askokin egin, lasai egin, dana ondo nahaztia, esne gaina dauzke, arrotuta geratu den esne gain hori, hortxe mantentzeko, eta gero musa daztatzen degunean, hori, airea izatia barruan, eta nahiko hori. Pentsatzen hasi naiz, eta goratzen naiz, ostalaritza eskolan guk bizkotxoa egiten genuenean, bizkotxoa, igual, bi dozena arrautza, zan askonien lehioan emoten dira, ez da izan, zazpiron pertsonei jaten ematen genien, eta arrotzen genituen gaina zuen ondoan, plantxan jartzen ginen, ze arrautzak arrotzeko temperatura ondo dau, izerdi baten, papa, eta gero irina eskuekin. Eskuekin azten genuen, da egia da, beste sensibilidade bat ematen dizula eskuek, Eske, batzutan makinei gertatzen zaiona da, ez dula palak ondo hartzen beko aldia, eta batzutan edo gurina geratzen da beran, eta horregatikan eskuarekin iten dugunean, hori makina batek, baina asko zego beto egiten dugu, horrexegatikan, ze ikusten dugu non dagoen itxatxita, edo gurina, edo irina, edo batzutan geratzen da beran, eta eskuaren bitartez laguntzen gara dana ondo hartzen, eta dena ondo nahazten. Bueno, limoi ekologikoa garrantzitsua, eukakoak badira, nire publizidade. Oso ondo. Nik aman etxeko limoiak ekarri ditut hemen, azala pixkat birrinduko diogu, atal zuria hartu gabe, eta hemen, almendra irina ikusi ez dut baetu, almendra irina hor, beti lodia da, erdia geratuko zitzaidan hor baetzeko orduan, eta hemen, ingo duana limoi baten azala, eta gero behin batu dudanean zuringoekin, estiarekin eta gurinarekin, iruko jaraka da zukuarena gutxi gora bera. Gogoratu izango direla olako gurinezko, limoizko madalena batzuk. Laranjak inaldugu berdina, txokolatezkoak inaldira madalenak ere mila zapolitakoak. Baina zitriko bat, ez da? Eta, kasunean, zu badakizu, limoia, laranja, gaur egun ezagutzen ditugun zitriko ia gehienak hibridoak direla? Bai, hori entzun da. Bai, dana die. Gaur egun, gu ezala. Gu ezala, ez da, bai. Azkenen, hibridoak zesan nahi du, gurutzaketa bat egon dala hortxe, eta, asiatik dator normalian zitrikoa, eta garai batian, garrantzitsuenak, edo hasiera batian ezagutzen zirenak, hiru ziren mandarina, zidroa, eta pamplemusa, edo pomelo txinatarra. Eta ia danak izan dira hiru hauen gurutzaketak, ez da, adibidez limoia da, laranja, mingotxa eta pamplemusaren bide gurutze bat. Ia danak gaur ezagutzen ditugunak dira hibridoak. Laranja zan, pomeloa eta... Hemen inoiz kontatu izan dugu, Hortxe dauket, bilatuko ditut, zibor. Ze badaki... Ni ere hibridoa naiz, bizkaitar bat eta burgoseko bat, eta hibridoa naiz, nire semea bebai, bizkaitar bat eta gipuzkoar bat, eta, hibridoak, beti, hobetzen, guten gara, hemen aldo gunean. Gainera, bai, errezeta hauek katilu batuan sartuko ditugu, zuk normalean, gordetzen dituzunan katiluak, hau da, garbitu ondoren eta horrela, nola gordetzen dituzu? Buruz bera, buruz gora?
Oin esango zut. Buruz gora dauz, eta egon biko zin buruz bera, baina, bueno, ez dut atara nahi gai hori berriro, segure bueno, bale. Esan, nahiko nuke jartzea buruz bera, baina buruz gora daude. Bale, etxean ez izbeu zen buruz... Nik ez dut esan hori momentu baten ere, Salmitz hori grabatuta geratzen dala. Hau mozin behar dugu. Bai, berez buruz bera gorde behar dira, segia da, airean dauden partikulak eta edo intsektuak edo zer gauzan, katilu barrura sartu daitezke, beraz normalian edo hobekien higiene aldetikan edo higiene ikuspuntutikan da buruz bera gordetzean, eta beste gauza garrantzitsu bat ere, garbitu ondoren ondo lehortzea. Ondo lehortu eta ondoren gorde. Bai. Eta nik hemen esan behar dut, nire lagun baten alde, guk etxian dauzkagula armairu batean ondo sartuta eta utzik eta ez dala sartzen. Hori, baina lehortzearena garrantzitsua, ze bestela hor gero itxatzi egiten dira gauzak. Irina azukrea, bi irinak azukrea dutza gehitu diot, oin gurina, eta guk honekin berdin eten genuen, gero estiko jarakada txiki bat botako diot, eta guk hau jartzen genuen moldeetan, eta ordu bat oskailura trinkotzeko. Etxean egin dut, nik berdina nahi dut esan, seituan egin izan dut, orea hartu, mauka batean sartu, eta ero olako moldeetan pasa, silikon askoak, ero paperarekin, ero berdin da, eta nik esango nuke maitza berdina dala. Baina, jefiak agintzen duenean, katiluekin bezala, aurrera, zer dingo dugu. Eta kasu honetan, irina, lengua hastian edo itzen gendun ez da, irina ezberdinak aurkitu ditzazkegula, kasu honetan, irina ahula erabiliko genuke. Ikusten dezue, horea nahiko, ahulaia da, nahiko likidua, eta honek ez du glutenik behar. Pantzerotia edo zer egin genduen lengua hastian, zer egin zendun? Zein nuena da, honek, kaltzonea, kaltzone frigitu hori. Pantzerotik hitz egin genduen, hori da. Etxe hori argentinoa da. Ikusi dezue ezberdintasuna ez da, hori askoz glutena behar zuen, landu egin behar zan, hartzitu egin behar zuen, eta kasu honetan, eta horretarako erabili genduen, indar handiko irina, kasu honetan ikusten dezue, ez dezuela behar glutenik kasu honetan. Horrexiagatikan ikusteko ezberdintasuna bata edo beste, kasu honetan irin ahula. Nik hau pausu hau badukat inda, oskailuara pasata, hemen daukagu, eta honek ordu bete oskailuan izan dugu, eta aukera dago, alese porronka otai. Zergatik? Zeratik inditu lako txikiak. Petifurraren zako. Petifurrak kafearekin eta horrela hartzeko normalian izaten dira bokadukoak eta oso txikiak. Horrexegatikan, hauek horretarako ondo. Gero, alesei egingo dizkiogun ebailin badu. Beste erraldoi batzuk. Berzio handioak ere egitea badau. Horea ikusi duzu, desente daukagu, hori, ez du botako. Eta hemen, hone behar duena da, labea 200 gradutara igoko du, kontutan izan da, 170 daukadala, 200 gradutara igo, eta ikusten duzue, goraino betetzen nahi naiz. Hauek ez daukate inungo altzagarririk, ez dira goraka igoko, ez, bete goraino, lasai, eta egin da denean gure barruko kremak, txokolate krema sartu duna, eta txokolate kremak atatzen ikugunean, pilatzen nahi zaizki gauzak, bueno. Alezen zako. Hauek ja, labetikan aterata, hori ateratzen da, ez da? Hauek, inditut goizian, hartu, behin egin da gero, 2 ordu oskailuan badara mate, esan dakoa, 170 honek ordu erdi izan ditut, besterik ez. Eta gero, hauek izan ditut, 200 gradutara, 12-15 minutu, hauek 12 minutu eta hundiak 15 minutu. Orduan dago, Alesen bersioa, izango zala hau. Ales? Eta gero... Alesen nahi albi izan dut. Ez dugu esango zenbat, zuek ez dakizu olako katilu baten kafea hartzen du. Zuek ez dakizu zenbat galleta sartu aldien. Kafea ez da ikusten. Ez da ikusten kafea. Zurgatzen du dana, egiten du olako argamasa bat, txinatarre arreziko atalak daude olako argamasarekin lotuta, eta 3000 urte iraun dute. Pentsa, Alesen, sabelak zaguantako. Bueno, asmoa da hemen, nik indudan hau gukan katilu txikitan iten gendun. Koiara batekin, txokolatea eta magdalena jartzea. Orduen, ez dakit, ideiak zuena dituzuna, banaka nahi badituzuna, banaka, baina hau izango zen... Bi errezeta batian, Hori da, 2 batian, 2 en 1. Txokolate krema, limoik magdalenarekin.
kombinazio bikaina. A ber. Hauko jan diakin. Bai, ezta? Venga, beldurri gabe hemen. Ale, sotxe, ala, dezana. Gaia, esan dit, kati ondia goin behar duzu. Ya, lapurtza dijo, abia, ya hartu du beria. Ezin izan du etxoin, Guk ere, ez dugu askoz gehiago etxengo. Barrura. Almeniz, nola eska etorriko guztua lanera? Oso krematxua, fin-fina gelditzen da txokolatea. Txokolate zapore piloa dauke. Bai, Madalena, ez diot ondo hartu nik, Madalena ez diot ondo hartu. Eta Madalena bia da, bakarrik jateko. Kafiarekin edo. Hemen bakarrik falta da, boiurra bat edo, Txokolatezko boiurra bat. Txokolate trufa. Dano gulertzen. Txokolatezko trufak edo boiurrak egiteko era asko eta aukera asko daude. Baina hausek bezalaxe hain goxoak egiteko oso gutxi. Beraz, adi egon eta gorde errezeta. Mugurdiak ardo apartsuarekin eta esnegainarekin kozinatu. Ondoren txokolate gainera bota, krema fin bat geratu arte. Azkenik gurina gehitu eta hotzean gorde. Trufa bolatxoak egin eta kakao hautsetik pasa. Honei. Ikusi dezu, misteriorik ez, eta ni hasiko naiz, sua prest, martxan, eta ingo detena da. Mugurdiak, barrura sartu, da gozogintzan dazkegula zukuak eta horrela prest. Izoztuta izaten ditugu, eta da, mugurdia bera, baino dana birrinduta ondo, eta era errezian eta horrela erabiltzeko. Eta hori txokolatearekin nazten duzu, eta horrekin izango zuen? Hori da. Horrek ez, trufak mugurdi zaporekoak. Hori da, pentsatu, trufak egiterako garaian, normalian erabiltzen da. 2 txokolatezko bat esnegaineko. Hau da, 100 mililitro esnegain, 200 gramo txokolate. Kasu honetan zer gertatzen da, gainera ardoa daukagula eta mugurdia biguntzen denean ere nahiko likido ura botako du. Orduan kasu honetan geratuko zaizkigu gure trufak nahiko leunak. Hau da, lantzeko gero izango da pixka bat jateko zoragarriak. Hori da. Bexamelarekin adibidez berdina gertatzen da, ezta? Esne gehiago edo esnegain gehiago botatzeko balmeo diogu, bexamela likidoago geratzen da, eta orduan jateko asko hobeto, zergatik krematxuagoa da, baina gero lan egiterako garaian, bolatxoak egiterako garaian, egia da, eskuetan itxasten zaizkigula, zailagoa dela, baina gero produktuak bukaeran, jateko garaian, hobeto. Hor trukoa, hemen izan ditugu honek, kroketa likidoak gero, eta hor gelatina botatzen da. Gelatina botatzen duzuenean, ostutzen denean gogortu egiten da, eta gero lantzeko errezagoa da, eta gero berotzen ditugunean berriro, bigunagoa dira. Kasu honetan, ez, ze kasu honetan gero, biguna nahi du jateko garaian, hori da. Lantzeko eta jateko horrek testura zaio aldatuko, orduan. Bueno, baina gozuak geratuko dela, ziur. Nik hau esan da, trufa janda gero zer imar, energia bota behar. Zuri, Armintz Gorrotxategi, futbolean jolastea, futbola gustatzen zaizula bakit. Futbolean jolastea, bai? Bai. Ja urte asko dara matzat. Eta zemozkoa zara futbolean? Leno, futbol amaikan, nahiko eskasa. Gero, pasanitzan futbol salara, hau da, barruan jokatzen genduna, bosten aurka. Gure sasoian futbito. Futbito bezala hor nahiko hobeto ibiltzen itzan. Ez que ekipoa nahi dut, azara, baina, zuke ezin zaitutero. Zergatik? Walking football, entzun dozu inoiz, walking footballeko talde bat atara nahi dut, baina hemen uste dut ekipotik bakarrik lantalde guztitik Luis eraman aldu dala nerekin. Zer da? 50 eta 60 urte arteko hortik gorako jendearekin eiteko futbola jolastea. Baina oinez zibiltzen, da, ezin da korrekai. Oinez gomara, Luisei altzatu eskua, ni apuntatzen. Eta horrekin, lesioak eta ekiten ditu,
Beitu, niri jartzen diate, futbol zelai batean, eta zetin dute, ezin duzu korrika egin? Orduan ez daude kontrak, ez da? Hau da, kontrak izaten dira, kontrolera aurrera bota eta azkarra tira, nola izango da? Karrera baloiaren biak oinez horrela? Oinez, eta nola hori zer da, martxan, ez da gizu hori martxa dira, atletismoan egiten den kirol hori, martxa, ezin dituzula, oinak inoiz lurretik biak aidean izan, hemen, antzeko arauak egongo dira, nik zaila ikusten du, nik neuke ezingo nuke kirol horretan jolastu, ulertzen dute, esaten dute, eta badauka bere zentzua, lesio gutxiago, azkenean artikulazioa gutxiago sufritzen dute, hor ez da, Europako mendikateetan, Pikos de Europa badago, kareseko ibilbidea, eta hori ez da, inoiz ikusi zuen da, holako argoia bat, eta handoa ibilbide bat, eta hemendik umeekin juteko oso gorra, ni nire umeekin jonez, bai, erortzen badira, min gutxienez hartuko dute. Bueno, lasterketa bat zegoen hor, dago oraindik mendiko lasterketa bat, eta tramo horretan debekatuta dago korrika egitea. Orduan, horrarte, jendea, toperadoa, sartzen da hor, eta derrigorrez oinez jaun behar. Eta jendea gusten duzu hor, atzera begira eta korrika pixkat, nik ez dute, nik enuen tramparikin, nik, onartzen dut, azkar junitzela, baina korrika enuen oso hankatxikia, euskar. Orduan, nire... Baina, esaten duzu bezala, kasu horretan, epaileak egoten dira, eta martxan dauden bezala, kasu horretan, eta futbol partida honetan pentsatzen ez, epaileak ere egongo direla, eta korrika azte bale mazera, ez dakit, edo txartela horia, ala gorria izango den, baina... Hemen teknika oso garrantzitsua da, gente teknikoak eta ikuste dituzu, partiduak, ez da, aukera dago sartu zaitezte, eta bideo bat ikusi, eta badaude bideo batzuk hor, oso parregarria da, zire dute korrika baina ez, oinez joan behar dira. Oinez joan behar dira, orduan, hori ere iritsi da. Gure lantaldeko batek esan du, Kirola deituko diogu horri. Kirola deituko diogu horri. Bai, ez da? A ver, ni esatera nigoana zer egindeten hemen. Nire ganaxa deitzen diogu honi, nasketa honi, eta hemen egindetena, ikusi dezuen, mugurdia. Ardoarekin eta esnegainarekin ondo nahastu utzi dut pixka bat alkola lurruntzen, hori bai, eta gero hori dana txokolateari bota, ondo nahastu txokolatearekin eta gero neukan gurin zatitxoa gainera bota, bale? Ordu nik hemen ja gure trufaren ganaxea ja inda dauket eta honek oztu egin behar du. Orduan, hotza ja, badakizue, nik ja pres dauketela, eta ikusten dezue tekstura, ez da, ja gogorra gelditzen dela, orduan, honei ingo diot forma eman, eta hemen dauket. Kakao hautsa, ingo dutela, kakaotikan pasa, eta dastatzeko prest. Zer erresa. Armentz, patxarra nahi izan ezkero bota, oso tipiko da, ez? Rona, koñaka, erolako zerbait botatzea, azkenean botatzen zaio, ez? Ja, ganaxein daukasunean, hor momentu hortan, hor bota, eta listo, ez? Hori da, gehiago nebel medio zu bota, ikutsu hori ematen dio. Nik kasu honetan ardoa, ez da berdina ardoa edo beste patxarra bat. Nik ardoa, claro, nik pixka bat alkohol horri lurrundu egin nahi nuen, bale? Lurrundu eta, bueno, gainera mugurdia ondo desegin, orduan, mugurdia ondo desegiteko ardoarekin kozinatu dut, eta ardoa erabili daiteke. Txakolina erabili daiteke, hemen lurraldeko ardoa, edo, bueno, edo apardune bat, edo kaba, ez da, edozein. Eta egia da bere ikutua ematen diola. Orduan, ardoarekin, mugurdiarekin eta txokolate beltzarekin, bida, ez zino be. Egon bate txorienen goratzen ez duela 4 urte egin genituela olako trufa batzuk, eta ore berdinarekin, hau da, hemen hau oinarri hartuta, gero, segun nundi pasatzen zenituen, eta pasa genituen batzuk kakao batzetik. Beste batzuk azukre hautzetik. Beste batzuk hartu genituen hauek zereal hauek osaltzeko daudenak artozko horrek txikitu genituen hortik. Beste batzuk arto frigituak ondo birrindu hortik, eta beste batzuk menda freskoa. Menda freskoa, txiki, eta hortik pasa. Ez, lehortu gabe, freskoan. Orduan, oinarri berau hartuta, bat probatu, ero bestea, batzen zen pila bat, eta hor, bueno, jolastu alduzu, zuen gustuekin, ero egitea hola, venga, boilur sorpresa. Gure amak itxe zituen, gure amak hartu, gero hartze zuen, honek plastiko transparente hori erabiltzen dena biltzeko boilurrak eta trufak erabiltzeko erabiltzen dena, kolorez berdinetakoa hartu laukia mozten zituen, gero banan, hor goratzen ez gure ama gurina botatzean, moztu itxe zitzaion batzutan. Nik orduan txikian itzen, daukat oroitzapena, gure ama trufak itxe zituenean, oin gurina da,
Bueno, eta ikasi nuen, mozten bazaizue, botaiozue likido bat. Berdin zait, ura, patxarra, rona, edo, nahi zuen, mozten danean... Eta turmisak ere, danak laguntzen du. Berreskuratu egiten du, hartu, tapatu egiten da berriro, eta, bueno, hori gerora ikasi nuen, baina nire amak, bueno, botatzen zituen, hemen ezagen duen ematen omega 3 hona dela malaletxe botatzeko, nik hor, botatzen zituen gure amak, malaletxe batzuk. Gabi, niko hain eskua garbitu garritu, ze egia da, txokolatean kin gabiltzanean eta horrela pilo bat zikintzen duela, eraz, eskuak ondo garbitu, baino hau, umeekin, familian, gauza oso divertigarria, ondo pasatzen dute, gainera, gastronomiari buruz pilo bat ikasten dute, eta probatu egiten dute horrela, egin eskero. Hori da. Probatu egiten dute. Hemen 3 teoria, bitu, trufen inguruan 3 teoria da, nok sortu zituzten, hor daude Dufour, sukaldari frantzesa 18. mendikoa, gero dago Escoffier, famatua, eta beste bat Armiz Gorrotxategi. Ni azkenengo horrekin geratzen naiz, azkenean ezaguna da norbait gozogile mundutik eta datorrena, beste biak bai ziren garai batetako klasikoak, baina ez dakit nik garai horietan bazekiten horrelako gauza gozorik egiten. Hirugarren. Hau, lehen esan duzun bezala, hau diek, bueno, atzo edo, noiz esan zen dena, ostiralean... Botillo, nola, aurkezten dituen gauza publizitarako una gatiko. Hausek nere erara ere, ez da? Gauza hori da, errezetak asmatu, errezetakin jolastu, zenik adibidez errezeta hau ez dut inon aurkitu, baizik eta neri bururatu zait, ez dut esan nahi ezanik existitzen errezeta hau, baina nik hause asmatu dut, nik holaxe gustatzen zait. Baina oso gaizki, lehen zelan ez edo, hau da, erakarren dituzu, bain, komentzilu desan, nerea da. Eta norbaitek egin badu munduan beste urten ematean, kopia bat izan da. Bai, bertiporrek, etorkizunean ikusteko aukera izan du, jakindu zer egingo zenuen gaur txorienen, eta hortik otu zitzaion duela 2 mende. Bai. Bueno, nik esan dezaketena, hauek kriston goxua daudela, etxean probatu behar ditzezuela, egiteko era oso erreza dala, danakin egin dezakezuela, oso krematxu geratzen direla, eta ezin hobe daudela. Zigor, oain esango didazu, baina hementxe, nire txokolate eta mugurdiarekin egindako trufak. Hau noski eskuarekin. Men kontuz kakaoa, Hau da sartzen, ez hartu nazek. Ez da da inona, Egia esan, ez diot, zaporea ondo hartzen. Bigarren matutzeko diozu. Ezko diogu etxekoei. Etxekoei egiten, baina... Mugurdian puntatu ematen dio. Benetat zehonak, hauan desegin egin dira, era desegin egin dira, eta bueno... Hau edia momentuan jateko, Adurra darietela, beraz, laguno, gu, saioa amaituko du, hau jaten bukatuko du, eta bihar, zuet, txokin. Eskerrik asko. Agur.